hurbiltzeagatik. San Nikolasak iritsi dira eta udaletik festak ondo pasatzeko mezua helarazten nahi dugu. Herritarrei jaietan parte hartzera gonbidatu. Eskerrik asko Arregin Dantza taldeari, beti hori izateagatik, eskerrik asko Adar Jolei, Txalapartariei eta Ganboni Musika Eskolako banda bikainari. Mila esker, hasierako argazki polita osatzen dugu. Igual txalo bat merezi dute, Eta, esker berezia gaur, Salatxo abesbatzari. 21 urte pasa dira dagoeneko lehenengo kontzertu eman zutenetik, eta ez da errez esaten 20 urte lanean jardutea. Zuen ahotsak herriai eskaini diotena omentzeko modukoa da, eta gaur hori ospatu nahi dugu. Esfortzua, ilusioa, prestutasuna, eta lana izan dira talde honen ardatz eta fruituak hemengoak. Eskerrik beroena eta segitzeko lanean eskatuz, udalaren izenean oroigarri bat eskainiko diogu, Antxon emango dio, Antxon Urruindu. Eta beno, udalak oroigarri bat eta bertso bat egin dugu, eta txalo bero bat Salatxo abesbatzari. 20 urteko ikun dira gati. Ni esker. Egin ditugu, eta haber beze hodei egiten ditugu. Eskerrak Orioko herri guztiari, oroigarri honengatik eskerrik asko dugu. Enintuzke aztu nahi festa hasiera honetan, festa hauek posible egin ditun taldeari. Festa batzordeari, udal teknikariei, brigadari, udal zinegotzi guztiei, eskerrak beraiei ere. Eta azkenik gozatzeko eta ondo pasatzeko eskaera luzatu nahi dizuen. Hemen gaudenoi eta hemen egoteko aukerarik ez daukatenai, besarkada bat Orioko balkoitik. Batxalo bero bat. Aurtengo festetan hizkuntzari emana izan diogu garrantzia eta urte guztiko ekitaldietan ere hala erakutsi nahi izan dugu. Euskaraz bizi kanpainaren erdian gaude eta larun batean denok gozatu ahal izango dugu festival batera gonbidatu nahi zaitugu. Azkenen kanpaina hortan lantzen ari garen guztia ikusteko aukera izango delako eta animatu eta hurbiltzeko eskatuko dizuet. Eta besterik gabe, ez dut ezer gehiago esango, ondo pasa, parte hartu, gozatu eta gora San Nikolasak.
Thank